Ekin eta ekin, urteak dira jada Nafarroa hegoaldean eta erdialdean, Euskara sustraitzeko lurra landu eta iraultzeko lanetan gabiltzala. Auzolan lederraldoi batean lantzen dugu lurra. Euskaltzaleon artean, elkartasunez, ematen diogu solari behar duen eguzki, ur eta haizea. Agerraren muan, ari gara Euskarari lurra ematen. Euskaltegietan, ikastoletan, ikastetxetan, eta baita hortik kanpo ere. Denon ekarpena behar dute, baliabide ekonomiko hornitzeko. Baita, haien eguneroko bataietan gainontzeko euskaltzaleen babesa eta arnasa sentitzeko. Eta horregatik, animatu nahi ditugu Euskal Herriko eragile guztiak, zuen herri eta auzoetan, herrigoraren berri eman eta kanpaina hau lau haizetara hedatzeko. Aurtengo kanpainaren eskaintza honakoa da, betiko saski beltza, saski berdea ekologikoa eta aurten berria den saski gorria. Saski bakoitzaren balioaren 125 zuzenean bideratzen dela Nafarroa erdi eta hegoaldeko euskalgintzara. Eskaerak herrigora.eus webgunean edota eskuorrien bitartez egin daitezke eta Euskal Herri osoan 200 baino gehiago ditugu banaketa guneak hor eskaera egiteko.